Ba, hori, zuk azkenean aipatu duzuna, hurbil dagoela, gauza hoietan, bueno, baina oinarrizko irizpideetan akordio bat daukagu, baina oraindik ere, ba, elementu batzu daude itxi behar ditugunak, lau instituzioen artean, Jaurlaritzak eta Hiru Aldundiak, oinarrizko adostasun bat badago, baina pixkat sakondu behar dugu eta ulertuko duzuen moduan, ba, bueno, hori diskreziokin jokatu behar dugu, egia da, ba, kasetariak eta komunikabideek edabideak, ba, informazioaren atzetik ibiltzea normala da, baina ulertzen duko duzuen moduan ere, guk erantzukizun bat daukagu, eta erantzukizun horren arabera, instituzio ezberdinak gaude, lau Euskadin eta bat estatuan, Ogasun Ministeritza, ba, zurtasunez jokatu behar dugu.